amaitu eta ondoko fasera pasatu nahi du Emmanuel Macron Frantziako presidenteak helburu horrekin egin zuen atzo arratsaldean telebistako mintzaldia azken hilabeteetako mugimendu soziala baretu eta ondoko hilabeteetarako Frantziako gobernuaren norabidea azaltzeko asmoz. Herritarren haserrea entzun duela esan bazuen ere, ez zuen zalantzan eman erretreten erreforma eta aurrera begirako mezua zabaldu nahi izan zuen. Ordu hartan bertan ehunka protesta antolatu zituzten Frantziako estatu guztian zehar, kazolak eskuan presidentearen ahotsari gaina hartzeko. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan Frantziar estatuko pentsio erreforma izpide. Parlamentuko bozka saiestu eta indarrez onartu izan ondotik ostegunean eman zuen erreforma ontzat Frantziako Konstituzio Kontseiluak eta biharamunerako promulgatu zuen Macronek. Berak atzoko telebista agerraldian ezinbesteko neurria zela berretsi zuen, pentsioak bermatzeko eta aberastasun handiagoa sortzeko. Presidentearen hitzetan ez zegoen beste aukerarik, baina erreformak herritarrei indar bat eskatzen badie ere, bere baitan neurri aringarriak ere badirela esan zuen. Ce nouveau pacte de la vie au travail sera construit dans les semaines et les mois qui viennent par le dialogue social et les accords très concrets au niveau national mais aussi au plus près du terrain que les organisations syndicales et patronales sauront trouver. Erreformez dabiltzala Paristik Madrila, soilik bai ez legea aldatzeko PSOEk proposatu duen testuak zentralitatea kentzen dio onespenari eta sexu erasoak gauzatzen diren moduari ematen dio garrantzia. Hori uste dute zigor kodean onespen sexualaren zentralitatea defendatzeko manifestua sinatu duten kolektibo eta legelari feministek. Hain zuzen, atzo eta gaur Espainiako Kongresuko Justizia Batzordean aztertzen ari dira legearen zuzenketak eta ostegunean osoko bilkuran erreforma onartuko dutela aurre ikusten da. Egun horretan protesta egiteko deiare egin dute manifestuaren sinatzaileek eta Kongresuko alderdi politikoei eskatu diete onespenaren zentralitatea bermatzen duten egokitzapenak soilik onartzeko. Bestaldetik, Espainiako gobernua osatzen duten alderdiak, RC eta Euskal Herria Bildu bat etorri ziren aurreko astean Espainiako diputatuen kongresuan etxebizitza legea onartzeko. Arrabotsa izan da akordearen protagonistetako bat. EAJak ez du lege hori babesteko asmorik, salatu du nahaspila juridiko bat sortuko duela eta Eusko Jaurlaritzaren eskumenei eragin diezaiekela. Euskal Herria Bilduk erantzun egin dio. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak gogoan izan zuen atzo, 2015ean Eusko
Legebiltzarrean PSeren, Euskal Herria Bilduren eta UPDren botuekin onartutako etxebizitza legea. Horren alderaketan esan zuen hain zuzen ere, oraingoarekin bukatu dela segurtasun juridiko falta. Harira, Eusko Jaurlaritzatik Iñaki Arriola etxebizitza sailburuak begi honez hartu du akordioa, esanez, horri esker Euskal Autonomia Erkidegoak hainbat erabaki hartu ahalko dituela. Hala nola, tenkatutako eremuak zehaztean, alokairuaren salneurria asko igo delako prezioa muga litezkeenak. Horrek ahalbideratuko du bai EAEn, bai Nafarroan eta bai udaletan beste motatako etxebizitza politikak egitea. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu beste motatako politikak egiteko. Teak itxi ditugu espekulazioari, inbertsio funtsei ere, atea iste zaie, eta pauso bada urrats gehiago eman beharko dira hemendik aurrera ere, baina bide bat markatu dugu, bide bat ireki dugu. Positibotzat jotzen dugu legearen onarpena aurrera egitea, aurrerapenak ekartzen dizkigulako. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Espainiako gobernuak azalpenak emango dizkie astearte honetan senatuan, geroa bai eta EAJ alderdiei Mikel Zabaltzaren atxiloketan zerikusia izan zuen Arturo Espejo Valero guardia zibila mailaz igotzeagatik. Berriki Mikel Zabaltzaren senitartekoek salatu dute Espejo Valero guardia zibila mailaz igo izanak gertaturikoa argitzeko esperantzak zapuztu dizkiela eta duela 37 urte ziren puntu berean daudela erantsi dute. Idoia Zabaltza Arrebaren esanetan, Espainiako gobernuak nahiago izan du tortura saritu, egia eta justizia bilatu baino, alde batera utzita nazio batuen biktimekiko irizpideak. Halaber, iraintzat jodu guardia zibilaren maila igoera eta begiak zabaltzeko balio izan diela azaldu du. Mikel Zabaltza 1985ko azaroaren 26an atxilotu zuten Donostian, beste 5 pertsonarekin batera, kargurik gabe aske geratu ondoren torturak salatu zituzten 5 hain zuzen ere. Zabaltzaren gorpua baina 19 egun geroago aurkitu zuten, Bidasoa ibaian esku urdinak jarrita zituela. Arturo Espejo Valero guardia zibila izan zen hain zuzen ere, Mikel Zabaltzaren atxiloketa eta Intxaurrondoko galdeketa gidatu zuen guardia zibila. Madrilgo kaletatik berriz bideo bat sareetan bolo-bolo zabaldu da asteburuan. Horretan Madrilgo udaltzain talde bat agertzen da, adineko gizon bat lurrera botatzen eta atxilotzen. Azken orduetan jakinda gizonezkoa Txepe Lara zinema ekoizlea dela, Euskal zinemako film askoren bultzatzailea adi.
Polemika bizi dago giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimei buruzko udal webguneen inguruan. Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik Arantzadi zientzia elkartearen lana babestu du atzo, eta adierazi gune horiek oniritzia jaso zutela alderdi politiko guztiei aurkeztu eta gero kritikatu egin du zientzia elkartea elkarbizitzari oztopoak jartzaren erduntzat jotzen saiatzea, eta EIOtak eta PSek Euskal Herria Bilduren kontra egin nahi zutela esalatu du. Herri honetan Arantzadi oso errespetatua da. Herri honetan Arantzadiren objetibotasuna ez du inork zalantzan jartzen. Bai, PNVk eta PSOEk zalantzan jartzen dute Arantzadiren lana. Hori da titularra. Beraiek azaldu beharko dute zergatik. Zeren eta orrialde hauek Arantzadirekin adostuak dira. Arantzadik esan du gogorarekin eta gogorak duen protokoloa errespetatuz egin dituela. Hori Arantzadik esan du, nik Arantzadi sinisten dut. Bai? Orduan, ez hori bakarrik, baizik eta orain dela denbora asko alderdi guztiei aurkeztu zitzaien eta inorketzun ez ere esan. Mundu guztiari ongi iruditu zitzaion. Orduan, zer egin nahi da honekin? Lokatzetan sartu. Zein da arazoa? Lokatzetan sartu nahi izan dutela EH Bildu, eta azkenean lokatzez beteta Arantzadi atera dela. Gorroto delituak esponentzialki ugaritzen ari dira azken 3 urteetan eta egoera zorrotzagoa izan da azken urtean. Ondorio horixe ateratu Eusko Jaurlaritzak gorroto gertakariei buruzko 2022ko txostenetik. Hitzak datuetara eraman da, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan 428 gorroto gertakari erregistratu zituzten iaz, eta horietatik 435 delituak izan ziren. Egoera nabarmena txostenean poliziaren jarduteko moduak eta erregistro sistema hobetzari egotzi diote igoera, baina onartu dute badirudiela gorroto delituek benetan egin dutela gora. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak eta Jon Mirena Landa txostena zuzentzeaz eta koordinatzaz arduratu denak atzo aurkeztu zuten dokumentua Eusko Legebiltzarrean. Atzoko egunean ere Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu zuen Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiarekin eta Maribel Romo Kalitate zuzendari ordearekin batera. Sagarduiren ustez etorkizuneko Osakidetzaren oinarriak ezartzeko balioko du. Osasunaren sustapena, arreta humanoa, integratua eta pertsonalizatua eta etengabeko hobekuntza dira aipatutako helburuetako batzuk. Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Dokumentuan Osakidetzako 300 profesional baino gehiagok parte hartu dute lankidetzan. Plan estrategikoa datozen urteotan erreferentzia estrategikoa izateko sortu da. Denok batera Osakidetza etorkizunerantz bultzatuz lelopean oraingo eta etorkizuneko inpaktuaren 4 xede talde identifikatzen ditu. Gizartea, hau da herritarrak, pazienteak, profesionalak eta Osakidetzako zerbitzu erakundeen sistema. Sailburuak aurtengo datuen bilakaera nabarmendu du, 2019 urtearekin alderatuta.
Kirurgiako itxarote zerrendei dagokienez, 2022ko abuztuan 84 eguneko epea zela azaldu du. 2023ko apirilean 76 egunera murriztu da. Sailburuak nabarmendu duenez, 18 eguneko murrizketa lortu da azarotik. Bestalde lanaren ildo estrategiko bat azpimarratu du Sagarduik. Osakidetzan 3.525 lanpostu finkatzeko enplegu publikoaren eskaintzan probak amaitu direla. Eta 2020ko, 2021ko eta 2022ko enplegu publikoaren eskaintzak inskribatzeko aldian daudela. Pero no dejemos de reconocer que estamos en un momento en el que tenemos en Osakidetza más de 11.000 plazas, la mayor oferta pública de empleo, que lo que busca es precisamente establecer esa vinculación con los y las profesionales y esa mejora en la prestación a la ciudadanía. Oposizioko alderdiek plan estrategikoaren balorazioa egin dute eta sortu diren zalantzak aurkeztu dituzte. Elkarrekin Podemos IUko legebiltzarkide Jon Hernandezen esanetan, plan estrategikoak hutsuneak ditu. Bestalde, EH Bilduko Rebeka Ubera legebiltzarkideak sailburuari aurpegiratu dio negoziatzeko borondate falta. Orain ordea Azpeitera joko dugu, bertan baita Udane Arbeo lankidea. Kaixo Udane. Kaixo, eguerdion guztioi. Eguerdion, bai, tira, hasteko Udane abiadura handiko trena izango dugu izpide, izan ere azken astotan izpide izaten ari da urtez urte atzeratzen joan den proiektua. Azken albista da Iñigo Urkullu Frantziako garraio ministroarekin bilduko dela. Oraindik zazteke dago eguna, hala ere badugu siestazun gehiagorik edo zertaz arituko dira Udane. Bai, alaxe da, bi hamarkada atzeratu dute abiadura handiko trenaren proiektua. Iñaki Arriola Jaurlaritzako garraio sailburuak 2028an ezarri du azken amaitze data eta helburutza dute ardatz atlantikoa gauzatzea. Horretarako baina Frantziarekin lotura behar dute. Frantziak Europar Batasunarekin konpromisoa hartu zuen 2030erako egingo zutela Bordele eta Agizezatia, orain baina 2052ko atzeratu dute epe hori eta horrek ere Euskal Herriko atxetari eragingo lioke. Hori hala, Urkullu kasmo du biltzea Frantzian bertako garraio ministroarekin eta bertan presio egin eta Frantziako abiadura handiko trena bultzatzeko ahalegina egingo du Urkulluk. 2000ko hamarkadatik izan du oihartzuna abiadura handiko trenak, orduan hasi ziren proiektuarekin, eta 2010erako martxan nahi zuten, herritar eta batez ere ekologista askoren kezka kalbo batera utziz. Jada 17 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik, baina proiektua urtez urte atzeratzen joan da hainbat arrazoi medio. Sailburu, 4 urtetik 4 urtera, 2 hamarkadaz atzeratuz joan da Euskal Herrian egindako azpiegitura lan handienaren amaiera data. Eusko Jaurlaritzako garraio sailburu Iñaki Arriolak ezarri du azken amaiera data, 2028a. AHTaren ardatz atlantikoa gauzatzeko ordea besteak beste Frantziak Europar Batasunarekin hartutako konpromisoa bete behar du. Alegia, 2030erako Bordele eta Akizezatia egitea. Macronen gobernuak baina 2052ko atzeratu du proiektua, eta horrek bete-betean baldintzatzen du irrekoa. Bordele eta Akizezatiak 2030erako ez izateak are gehiago atzeratuko bailuke Akizetik Bidasoaraino joango litzateken igarobidea, Euskal Irrekoarekin batuko litzatekeena. Eusko Jaurlaritzak azken asteotan Atlantikoko makroeskualde baten beharra nabarmendu du. Horiala Galiziako, Asturiasko eta Kantabriako presidenteekin Iñigo Urkullu lehendakariak lobby bat sustatu du Frantziari presio egin eta Euskal Herrirainoko AHTA bultza dezan eskatzeko. Horiela arazteko lehendakariak mezu bat bidali zion Macron presidenteari. Frantziak Espainian duen enbaxadorearekin ere bildu da eta hemendik gutxira Urkullu Parisen bilduko da Frantziako garraio ministroarekin. Momentuz beraz arriskuan dago Europako ardatz atlantikoa eta ikusi behar Frantziak ezer azkartzen duenik. Hain justu abiadura handiko trenaren aurkako borroka hasi zutenetik aurten 30 urte beteko direla eta biriatun elkartu dira asteburuan Euskal Herriko hainbat ekintzaile. Zer mezu saldu dute Udane?
Bai, 30 urte borrokan abiadura handiko trenaren proiektua geldiarazteko exigituz, eta hori alazuk esan bezalaxe biriatun elkartu dira Euskal Herriko hainbat ekintzaile, adieraziz HTA Euskal Herriko historiako proiektu xautzaile, suntsitzaile eta antisozialenentzat dutelarik, esan dute, borrokan jarraituko dutela proiektua geldiarazi arte. 30 urte daramatzate borrokan, abiadura handiko trenaren proiektua bertan bera utz dezaten exigituz. HTA Euskal Herriaren historiako proiektu suntsitzaile, xautzaile eta antisozialenetza dute. Eta behin betiko geldiaraztea lortu arte borrokan ariko direla zabaldu dute 4 haizetara biriatun asteburuan elkartu diren Euskal Herriko hainbat ekintzaileek. Iparraldean oraindik ez dira hasi HTA eraikitzen, aldiz salatute hegoaldean bestelakoa dela egoera, eta agintari eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. Hegoaldeko arduradunei zentzugabekeria hau behingoz utzi eta lanak eten ditzatela exigitzen diegu. Igrekoaren aurrekontuen 4.200 milioi eurorekin hasi zen, orain baina 10.000 milioi eurora iritsiko litzake jarraituz gero. Lanak hasi eta 17 urtera, iaren 145 dago egina, inbertsioari begiratuz. Nafar korridorea 110 inguru, eta Ipar Euskal Herrian ezer ere ez. Egungo krisi ekosozialaren testu inguruan ekintzaileek iritzi diote HTaren aurkako arrazoiek sekulako gaurkotasuna eta legitimizazioa daukatela. Natura eta landa lurrak inoiz baino beharrezkoak ditugun bizitza osasutsu eta likadura burujabea lortzeko baliabide publikoak zaurgarrienen oinarrizko beharrak eta gastu sozialak burutzeko. Ildo horretan ezinbestekoa iruditzen zaie abiadura handiko trena eraikitzeko lanak geratzea. Gaiztatuta udanez daude kasualitatez Azpeitian Kurrikaren eta Ekaren bigarren kultur sorkuntza bekaren deialdia zabaldu dute goiz honetan. Horrez gain Badon proiektuko kideek aurreko bekaren irabazleek 23. korrikan taularatuko duten lanaren aurrerapenen berri ere eman dute okerrez banabil. Aurkezpenean izan zara zu, badugu bestelako setasunik? Bai, hala da, hurrengo korrikak ekarriko duen berrikuntzetako bat izango da kulturlan baten ekoizpena eta korrika kulturalaren aterkipean eskainiko da. Horretarako korrika AEK kultur sorkuntzarako lehenengo beka jarri zuten abian eta irabazleek Badon proiektua dakarte eskuartean. Opera garaikida izango da azarotik aurrera 23. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bestalde, bigarren kultur sorkuntzarako bekaren deialdia luzatu dute gaur hemen Azpeitian Dinamoa sormen gunean, eta bertan Ane Lordi korrikako koordinatzaileak bigarren beka honetarako beharrezkoak diren oinarriak azaldu ditu. Entzun dezagun. Xedea bada sormen lana bultzatzea eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera. Eta amaitzeko jakin gaurtik aurrera zabalik dagoela parte hartzeko epea urriaren 31 arte. Ondo da, Udane, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, beste bat arte. Eta Azpeitiatik Aldakora egingo dugu orain, izan ere sormenek 2023ko udaberrian landuko dituen eduki eta egitarauaren berri emateko prentsaurrekoa eskaini du goiz honetan. Ane Legarreta sormene lantaldeko kidea dugu kameraren beste aldean, setasun gehiagorekin. Eguerdion, Ane? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, bai, tira, esan bezala sormeneren udaberriko egitaraua aurkeztu berri duzue. Aurten zaintza hartu gura duzue gogo eta gai eta sormenerako pizgarri. Zergaitik zaintza bera? Urtean sormenek bi edizio izaten ditu, bat udaberrian eta beste bat udazkenean, eta urtengo udaberriko edizioan zaintza da.
aukeratu dugun ildo nagusia, zaintza zentzu guztiek landu nahi dugulako, ez? Gure hizkuntza zaintzea, gure kultura zaintzea, eta gure kulturaren transmisioa ere zaintzea erabiliko dugulako ildo nagusitzat. Izan ere, Ane, ezagutzen ez duenarentzat, zer da Sormene? Sormene da Galdakaon sortu den sormen plaza bat, eta bertan ikusgarritasuna ematen lantzen dugu bai sortzaileei, Galdakostar artistei, eta haiek berak elkarlanean jartzen saiatzen gara, ekimen multidisciplinarrak sortzeko, eta herriak erakusteko kultura maite dugula eta kultur zaletasuna ere bultzatu nahi dugula. Beraz, aipatu dituzun hauek aintzat hartuta, zer berri dakar goizan aurkeztu zuen egitarauak. Egitarau zabala da oso, tartean ikusi ahal izan dut, eta dantzaren nazioarteko egunari ere keinu egin gura izan diozue. Bai, apirilaren 27-tik 30 bitartean ospatuko da, tartean apirilaren 29 dantzaren nazioarteko eguna denez, egun horrek dantza izango du gai nagusia, kalean ospatuko da Sormene, kalera aterako ditugu ekimen desberdinak, dantza ikusi izango dugu Galdakaoko gune desberdinetan, eta tarte batetik bestera mugitzeko kaleekin, dantzariekin, eta Galdakaoko dantza eskola parte hartuko dute, baita bertako musika taldeak, eta egunari amaiera emateko Galdakaoko Torrezabal kulturetxean dantza vertikala ere. Gainera, inoiz baino Galdakostar gehiagok hartuko dute parte sortzaile gisa aurtengo Sormenen, ezta? Bai, egia da, 29a, egun berezia izango dela dantzaren nazioarteko egunetako, baina beste egunetan ere, adibidez Torrezabalen kulturetxean ospatuko dira baita Galdakostarrak beren bereki sormenerako sortu dituzten ekitaldiak, adibidez bateko sormene, improvisazioan arituko direla Galdakostarrak, musikariak, dantzariak eta bar, eta eskoletan ere 200 gaztek baino gehiago parte hartuko dituzte antolatu diren tailerretan, adibidez bideo sormen tailer bat da, sari banaketarekin, lehiaketa bat ospatuko da bideo rally izenpean, eta mural kolektibo bat sortuko da, Karmele Gorroka Galdakostarren eskutik, gero Galdakoko puntu desberdinetan aurkeztuko den lana izango dela, eta baita ere Galdakostarrak ez direnak parte hartuko dute. Adibidez, Oiana Antzestana ikusteko aukera izan dugu Torrezabalen bertan, eta beste hainbat ekimenen parte izango dena. Baina programa osoa ikusteko Sormenen web orrian ikus daiteke da, sormene.eus. Hori da, ez da, sormene.eusen guztiak kuskusatzeko aukera badugu, beraz informazio guzti honekin jendea bertaratu dadin, mezua zabalduta hemen utzi behar dugu konexioa. Ane, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, agur. Eta honekin iritsi zaigu gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaera, laster gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin, ez zaitezte urruti joan. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako landarera bertara joango gara. Ondoren solasaldi interesgarri bat edukiko dugu gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Haupa, gutatxez gara,
Paperezko tigrea abestia entzutera gonbidatzen zaituztegu 11 telebistan. Musikaz bizi saioan. Maiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Arkaitz Joia Ondo, ikuspegi migrazioaren Euskal Behatokiko ikertzailea, ondo etorri. Kaixo. Gurera. Eta azken berri iso hasiko gara hizketan, izan ere Eusko Jaurlaritzak gorroto gertakariei buruzko 2022ko txostena argitaratu zuen atzo, eta hor, bestak beste aipatzen da ez, nola gorroto delituak igo egin diren, ez? Hor Jaurlaritzatik arrazoi ezberdinak aipatzen ziren, ez dakit datu horiek, ez, begiratzeko hastia izan duzuen edo zirakurketa egin daiteken? Bueno, bizkatzot gainetik begiratu egin ditugu, eta ni, 3 faktore jarriko nituzke mai gainean, ez? Lehenik eta behin aniztasuna handitu egin da gure gizartean, gero eta handiagoa izaten ari da, eta aniztasun hori bai migrazioarekin erlazionatuta dagoena, baina gero baita ere LGTBI kolektiboarekin erlazionatutakoa, ijitoak eta barrez, gero eta bizibleagoa da gure gizartean baita ere, ez? Eta baita ere, aniztasun horren parte diren kolektibo ezberdinak, beraien eskubideen kontzientzia handiago bat daukat ere bai. Horrek egiten duena da, agian lehen jasaten zituzten diskriminazio egoera batzuk naturaltasunez kakotzen artean hartzen zituztela, baina orain konturatzen dira, hau nire eskubideen kontra doa, eta salaketa bat jartzen dut, edo hau ez nago prest, hau berriro onartzeko, ez? Orduan hor aldaketa bat egondera bai. Eta gero badago beste elementu bat, eta niretzako nahiko argigarria dela, bagaudela horrelako olatu atzerakoi batean. Ikusten ari gara eztabaida ezberdinak ematen ari direla aniztasunaren inguruan, sexu identitatea, immigrazioa, erlijioak eta bar, eta hor badaukagu korronte reakzionario bat, gure gizartearen zati batean, agian euskal gizartean ez hainbeste, ez du hainbeste indarrik, baina estatu mailan argi eta garbi ikusten da, Vox alderdia izan daiteke adibide argienetariko bat, ez? Eta horrek egiten duena da, orain arte agian jarrera oldarkorrak ez zituzten pertsonak, gauzak egiten hastea, bai eraso baten bitartez, bai txartu hitz egiten, bai diskriminatzen pertsona bat bere ezaugarriengatik, ez? Orduan faktore jarriko nituzke mahai gainean. Bai, ez, aipatzen duzunetik bada batetik, ez, agian erasoak jasan dituztenak eurak, ez, gaur egun animatzen direla gehiago agian salatzera, eta bestetik erasotzaileak ere, ez, ageriago. Badirela, horren atzean zer dago, ez, bi horien atzean? Horren atzean dagoena da, lehenik eta behin, niztut, konturatu ingarela aniztasuna gure gizartearen elementu zentral bat dela, ez? Izan baginen, ez? Euskal gizartea urteak eta hamarkadak daramatza anitza izaten bere dimentsio desberdinetan, baina uste dut
aniztasun horren kontzientzia hartuta dagoela eta kolektibo desberdinak baita ere kontutan hartzen dutela eta enpoderatu edo ahaldundu egiten azten egin direla, ez? Eta horrek eramaten ditu, beraien eskubideak aldarrikatzera lehenagian egiten ez zuten bezala, ez? Adibidez, desgaitasuna beti existitu izan da. Baina historikoki desgaitasuna, hor arazoa dituzten elbarriak diren pertsonak edo, osasun mentalarekin arazoak dituzten pertsonak ez, alboratzen, txokoratzen genituen, baina gaur egun, onartzen dugu hori desgaitasuna landu egin behar den gauza bat dela, eskubide batzuk dituztela, eta ez direla txokoratu beharreko pertsona edo kolektibo batzuk. Adibide bat jartzarren, baina desgaitasuna hor egon da beti, ez? Eta immigrazioarekin edo LGTBI kolektiboarekin, berdina gertatzen da, ez? Ni uste dut hor kontzientzia hori hartzen denean, alduntze hori ematen denean, horrek sortu egiten ditu errebindikazio batzuk, eta askota, salaketa bat jartzea. Bai, ez nahitekela agian, orain artean ageriagokoak ziren horiek, ez gizartean ere barneatutako egotea, eta desgaitasuna bezalako horietan ez fijatzea, eta agian horrek ere gorantza egin dezakeatu zen urteetan, adibide moduan, ez, desgaitasuna ipatuta. Bai, ni uste dute hori, eta gu ikuspegin atera dugun azken monografikoan, zabalduren azken monografikoan gai hau landu egiten du, aniztasuna desberdintasunaren ikuspuntutik, ez? Desberdinkeriaren ikuspuntutik baita ere, eta diskriminazioa gure begirada baita ere handitu egin dugu, ez? Eta orain arte ikuspegin beti landu izan dugu immigrazioaren fenomenoak sortzen duen aniztasuna, baina gaur egun beste aniztasun batzuk edo beste aniztasun batzuk baino beste errealitate batzuk ere lantzen ditugu, ez? Hijito herriaren egoera, LGTBI pertsonen egoera, sexu eta genero identidadea, erlijioak, eta gero badaude desgaitasuna, adina, arrazakeria eta beste dimentsio batzuk. Eta horrek ematen diguna da, gure gizartea ezaugarritu dituzten kolektibo horiei bizibilitatea ematen zaie, agerian uzten ditugu, edo agerian jartzen ditugu bizitzen dituzten errealitateak, eta horrek ikusten dugu zela, problematika desberdina den, eta eskubide eta diskriminazio desberdinak ematen jasaten o ematen direla, ez? Hortartan hijitoak eurak aipatu dituzu, ez? Aipatuzun txostenan ere azaltzen ez nola etorkinei, ez? Desberdintasun horiek gehiago agerian geratzen diren, eta ez dira hain ohikoak agian, ez? Hijito mueltako azterketak gurean, hortik zer ondorio atera dituzue? Hijitoen kasuan egin dugu hijito herriari buruzko euskal gizartean dauden pertzepzioen inguruko lehenengo inkesta. Orain arte daturik ez genituen. Eta ikuspegin orain arte, 2004 urtetik immigrazioaren fenomenoari buruzko inkestak egin ditugu, jarrerak eta pertzepzioak, eta orain egin dugu inkesta bat hijito herriaren ingurukoa, ez? Eta hor, konfirmatu egin dira, gizartean ikusten diren eta ezagutzen genituen errealitate batzu, baina zenbakia jarri dizkiegu, ez? Eta argi dagoena, euskal gizarteak hijito herria ez duela ondo ikusten, estigma asko jasaten duen talde bat dela, pertsonak direla, eta euskal gizartea berizpiluaren aurrean jarri egin duen inkesta bat da, ez? Alde batetik hijitoen egoera ikusi da, baina baita ere euskal gizartea ez da oso argazki horretan ez da oso ondo ateratzen. Nahiko txarto esango nuke. Eta zer nolakoak gara, ez? Agian aditzera ematen dugu, ez? Arrazakeriarekin kontra gaudela gizarte moduan, instituzioetatik, ez? Halako diskurtsoak ere zabaltzen dira, ere, gero, ez? Halakoek erakusten dute, egoera guztiz ezberdina dela, ez? Hor, zer da talkan? Ni esango nuke hemen dimentsio desberdinak egon daitezke, ez? Eta baita ere kontutan izan behar dugu errealitatea, gure gizartean badago arrazakeria eta badago xenofobia. Eta hori horrela da, ez? Hala ere, arrazakeria eta xenofobia hau
barneratua daukagu hainbat elementuetan, eta horra argi ikusi da migrazioarekin erlazionatuta, estereotipoen inguruko diskurtsoak eta bar, baina aldi berean, onartzen dugu aniztasuna ona dela gure gizartearentzako. Orduan, hor bagaude horrelako dialektika dikotomia batean. Zergatik, Euskal gizartea irekia delako datuak eta datuak horrela erakusten dute. Euskal gizartea aniztasunaren errealitatera irekia dagoen gizarte bada eta tolerantzia nahiko handia duen gizarte bada eta hori aldagi guztiak erakusten digute. Horrek esan nahi du arazorik ez dagoela? Ez. Horrek esan nahi du testu ingurua ez dela txarra gai hauek lantzeko eta arrazakeria eta xenofobia lantzeko. Zergatik, sentsibilitate bat egon badagoelako, bai? Sentsibilitate bat egon badagoelako eta hori baita ere ikusten da, diskurtso politiko instituzionaletan edo sozialetan, bai sindikatu, mugimendu sozialak, alderdi politikoak, erakundeak eta bar, aniztasunaren kontrako diskurtso bat ez izatea, hori fundamentala da, horrek azkenean marko bat ematen dizulako, ez? Adibidez, gu gurean Vox bezalako alderdi batek indarrik ez izatea hori oso, nada, zeratik, ez dituelako beste diskurtso batzuk legitimatzen. Horrek esan nahi du autokonplazentzian erori behar dugula? Ez, ikusten dugulako, datuetan pizkatxo bat barneratzen zarenean, bai, hor badagoela xenofobia bat, hor badagoela arrazakeri bat, hor badagoela sexu eta genero identitatearen kontrako hainbat jarrera, eta hori landu egin behar da. Kolektiboak eurak ez, hijitoak, edo beste etnia, edo bestelako kolektiboak eurak ez, nolako pertzepzioa dute ez, bertan, ez dakit Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizitzaz diot izan ere ez, gorroto delituen txostenetan jaurlaritzaren honetan ez, jatorri arabiarreko pertsonak ez, agertzen ziren xenofobia eta arrazakeriarekin lotutako gorroto delitu horien erdian gehien bat, hala ere, prentsaren aurrean esaterako ez, halako salaketak modu kolektiboan egitean, badira hijitoak eurak agian pultsu handiagoa izan dutenak, edo agian hijitoak bakarrik ez, agertzen dira kolektibo batean halako jarrerei aurre egiten. Bai, eta hemen arrazoi desberdinak daude. Dagoen hijitoen kasuan dagoen arrazoi nagusia da betidanik egon direla hijitoak hemen. Betidanik, esan edo urte pilo, ez duke jakingo esan noiztik, ezin dezakegu datu jarri, eta hori adibide argi bat da. Eta gero bestalde batetik antolatutako kolektiboa da. Edo, bai, talde sozial bat da, ez? Eta bere interlokutoreak ditu, eta gainera bere diskriminazioaz eta estigma sozialaz oso kontziente den kolektibo bat da, ez? Eta aldarrikatu egiten da. Bere interlokutoreak ditu, aldarrikatu egiten da, eta gogor jotzen du diskriminazio gora eta estigma gora hauen kontra, ez? Eta gainera esango nuke baita ere, nahiko azken aldian ikusten ari gala zelan hijitoen elkarteetan edo talde berriak sortzen ari direla, gazteak, emakumeak, ez? Horrako beste aldarrikapen batzuk egiten, agian pizkat politikoagoak izan daitezkenak, eta nahiko interesgarriak izan daitezkenak. Arabarren kasuan, kolektibo musulmanaren kasuan, egoera oso desberdina, lehenik eta beniz daudelako hain antolatuta, denbora gutxiago dara matelako hemen, eta ez dutelako, esan dezakegu, ez daukate hori antolaketa indar hori. Eta gero beste alde batetik, gure gizartean, immigrazioaren arloan argi eta garbi ikusten da, euskal gizarteaneko islamofobiak pisua daukala, ez? Eta handi batengatik, edo horregatik baita ere, zu komentatu duzun datu hori ematen da, ez? Gorroto delituetan, arabiar jatorriko populazioa nagusi izaten da. Gero beste alde batetik ez, behatokitik argitatu duzuen monografiko horretan, aipatu zuen xagoen nola aniztasunari ez, modu ezberdinetatik iritzi diozuela. Hor bestak beste pobreziaz ere aritu zarete ez, eta orain gaude ez, momentu betean, non krisialdi anitzez ere hitz egiten dena, hortik ze ondorio atera dituzue? Argi eta garbi ikusten dela, hor gehien bat enfokatu egin gara, edo zentratu egin gara etorkinen edo jatorri atzerritarreko populazioan,
Eta hor argi eta garbi ikusten da, ezagutzen den egoera bat, jatorri atzerritarreko populazioa beren pobrezia tasa asko saltuagoa dela, eta hor arrazoi desberdinak daude. Lehen arrazoia da, hon etortzen diren etorkinak ekonomikoak direla, horrela kalifikatu egiten dira, lanera etortzen dira eta lan enplegu, lan sektore prekarioenetan kokatu egiten dira. Lana lortzen dutenak, lan prekarioak lortzen dituztera. Bestalde batetik, ziklo ekonomikoarekiko sentsibilitate handia daukan kolektiboa da. Hau da, ekonomia gorantz jotzen duenean, lana lortzen dute, baina lan prekarioak, eta ekonomia berantz jotzen duenean, lan merkatutik kaleratuak diren lehenak beraiek dira. Orain beraien pobrezia azkari gotzen da, baina beraien pobrezia gutxi jaisten da, gero lana lortzen dutenean lan prekarioak dutelako. Eta gero badago beste elementu bat, eta da, berdin dio zein den ekonomiaren egoera, Euskadin, hauek eaiko datuak izango liratezke, etorkinen 30% beti pobrezia egoeran dagoela. Hau da, badago horrelako egiturazko pobrezia egoera bat. Eta gainera ikusten ari gara hau datorrela aurreko krisialditik. Orduan egiturazko egoera batean, egiturazko egoera bat bezala definitzen azten ari da, eta horrek ondorioak izaten ditu azkenean, hori egituratu egiten delako. Eta horrek esaterako ez zenolako harremana du parte hartzearekin? Parte hartu egiten du, parte hartze eta pobrezia egoera, parte hartze eta pobreziaren artean erlazio bat dago, da. Pobrezia egoeran dauden populazioa euskorrak diren kolektiboak gutxiago parte hartzen dute. Zergaitik, lehenik eta behin horietariko asko lanean daude lan prekarioetan, eta parte hartzeko denbora behar duzu. Nor parte hartzen du? Parte hartzen du nahi duenak eta ahal duenak. Orduan, hor badago elementu oso garrantzitsu bat, ez? Denbora falta, prekarietatearen gurpil horretan dagoen pertsona bat, bere esfortzu guztia jarriko ditu, bere bizi baldintza materialak hobetzeko. Eta parte hartzea ematen da, askotan zure bizitza baldintza materialak beteta edo asetuta dituzunean hein handi batean, ez? Orduan hor korrelazio negatiboa dago, ez? Gero eta pobrezia gehiago, gero eta parte hartze gutxiago ematen da, zure esfortzuak ongizate materialera bideratu behar dituzulako gehien bat. Eta ipatutako hauek eta, horbestain bada irasle izango dira horiek kontuan hartutan, arlo politikotik zernolako neurriak botatzen dituzue faltan alakoi buelta emateari begira behatokitik? Behatokitik berez ez ditugu urrako rekomendazio politikoak egiten, ez gu behatokiaren funtzioa da analisi diagnostikoa egitea, ezagutza sortzea, oinarrizko ikerketa asko egiten dugu, eta gero gu informazio hori jartzen dugu, bai erakunde sozial, mugimendu sozial, instituzio eta alderdi eta guztien esku, ez. Hala ere, gu bai argi daukaguna da, eta bai uste duguna da, gai hau zentralitatea behar duela. Eta askotan, sentsazioa daukagu, immigrazioari buruz asko hitz egiten dela, oso gai interesgarri izan delako, eta titular asko ematen dituen gai bat delako, gatazko atzu izan daitekelako momentu batzuetan, eta horrek sortzen ditu horrelako dinamikak, baina gero politiketara joaten garenean, eta berdin zaigu zein den instituzioa eta bar, ez da lehentasunezko elementu bat. Ez da izaten lehentasunezko elementu bat, ez? Eta bai uste dugu, hau lehentasunezko elementu bat izan behar duela, zergaitik. Ez hainbeste immigrazioaren fenomenoa, baizik eta euskal gizartea asko aldatzen ari da, asko aldatu da, eta fenomeno berriak ematen ari dira, ez? Eta fenomeno berri horiek erlazionatuta dago gure gizarte multikultural honekin, ez? Eta hori, horrek behar du eragin politiko handiago bat, eta gai hau zentralitatean, zentraltasun handiago bat esango nuke izatea.
Gainera, aniztasuna beraren pertzepzioa Euskal Autonomia Erkidegoan aztertzeaz gainez alderaketa ere egin duzu Europar Batasunarekin hor, batetik zergaitik ez den garrantzitsua aldako alderaketak egitea eta zer nabarmenduko zenuken horretaz? Bai dugun, hartu dugu neurtu inkesta egin genuenean, azken inkesta egin dugunean, erabili genituen Eurobarometroak, Europako batzordeak egiten duen Eurobarometroak egituen galdera berdin batzuk egin genituen alderaketat egiteko. Zergatik, azkenean zu jakiteko ondo edo txartu zauden, edo nola zauden, alderatu egiten zara, ez? Argi dago, segun horrekin alderatzen zare, argazkiago, politago, hobeto edo txarrago aterako zara, ez? Orduan gu alderaketa bat egin dugu, Europar Batasunarekin, Europar Batasunaren barruan dauden estatu desberdinekin, eta hor kokatu egin gara. Argi izan da baita ere, alderaketa hori egiten dugunean, EAE-ko datuak atera ditugu eta EAE ez da Polonia, EAE ez da Frantzia. Eta ez nago esaten estatu bat ez jarrerako, ere esaten dut, baizik eta ez da berdina 50-60 milioitako gizarte bat, pertsonetako gizarte bat, edo 2,2 milioiko lurralde bat, ez, EAE bezala, ez. Orduan horrek bat ere desberdintasunak sortzen ditu. Zergatik egin dugu alderaketa, argazki hori nolakoa den ikusteko, eta zer ikusi dugu? Ikusi duguna izan da, argazkian ez garela aintzarto ateratzen, termino orokorretan, Euskal gizartea aniztasunarekiko nahiko irekia dela, sentsibilizatuta dagoela, uste duela hezkuntzan landu beharreko gai bat dela, bere dimentsio desberdinetan, uste duena lan munduan ez dela nahikoa egiten aniztasunarekin erlazionatutako diskriminazioaren kontra ez dela nahikoa egiten lan munduan, hori ere garrantzitsua da, eta baina gero, badago beste elementu eguneko kurioso bat, eta agian zuk esan duzunaren harira, ez? Irekiak gara, baina gero galdetzen duzunean arlo pertsonalera eramaten dituzunean, ez? Eta hor badago Eurobarometroak eta gure inkestak egiten duen galdera bat, da ze erosotasun maila izango zenuke zure seme-alaba bat, adiz, hijito batekin eskonduko balitz, pertsona beltz batekin eskonduko balitz, bere sexu berdineko pertsona batekin eskonduko balitz, edo relazio sentimental izango balu. Hau da, aniztasun hau ja elementu dimentsio pertsonal horretara eramaten dugunean, hori ez garain ondo ateratzen. Orduan hor ikusten ditugu, ikusi itzazkegu horrelako bi diskurtso, ez? Bai, aniztasun ikusten dugu, sentsibila gara, beharrezkoa da, landu behar da, ondo dago, baina maila pertsonalean, agian, ez hainbeste, eta hor ikusten ditugun kontraesanak. Ez, interesgarria bada alderaketa hori, ez, pertsona berdin batzuek erantzutea, hori ez, gertuan dugunean zer uste dugun eta kanpotik begira guztiz kontrako jarrerak hartzen ditugu. Bai, eta hor da ditugun kontraesanak, eta horrek ere bai, horrek ere ematen gaituena da, datu makroetan ateratzen da argazki on hori erlatibizatu egiten du. Erreza da ikuspuntu orokor batean honen alde egotea, baina gero maila pertsonalera ekartzen baldin baduzu eta horrean ez baldin bazarain eroso sentitzen da, zerbait ez da bilelako ondo. Eta hor, ez duzu lehenago ere ez, nola bestak beste ez, hezkuntzaren bueltan ere pertzepzion hori aztertu duzuen, arlo ezberdinetan aztertu duzu hezkuntzatik jasotakoak zer dira, nabarmentzeko ez importantagoak edo? Hor, galdera bat egiten da, eta galdera horretan galdetzen da, adibidez, hijito herriarekin, uste baldin bauzu hezkuntzan, hijito herriarekin erlazionatutako informazioa eta historia landu beharko litzateken hezkuntzan, edo LGTBI realitatea, edo immigrazio, erlijio desberdinak. Eta hor bai dago onarpen maila oso altu bat gai hauek landu egin behar direla hezkuntzan. Bai kurrikulunean, bai hezkuntzan, eta gara. Eta uste dugu hori garrantzitsua dela, azkenean hezkuntzak heziketa bat ematen duelako baloretan eta errealitatea ulertzeko moduetan. Eta hezkuntza delako prebentziorako eta diskriminazioa, xenofobia eta arrazakeriarentzako
bitarteko nagusia, ez? Orduan, pertsepzio hori izatea, hau landu egin behar da hezkuntzan, adostasun hori izatea, uste dugu zerbait oso positiboa dela, gauza asko lantzeko bide ematen duelako. Baina lehen justu hasieran ez, aipatu zunola diskriminazio ez gabiltzanean, agian lehenengo galdera bat norbait egitean ez gauza batzuk etortzen zaizkigura, eta badirela beste hainbeste ez hor zuke elbarritasuna edo desgaitasuna aipatu dituzu hasieran hor badira txostena ez, aipatuta adina eta antzeko beste zenbait zer nolako garrantzia du hauek kontuan hartzeak edo eta ez dakit ez, esaterako adina zabiltzanean gutxitan agertzen dira alako salaketak edo ez du hainbeste lotzen diskriminazioekin. Bai, hemen azken urtetan aldaketa nabarmen bat eman da, ez? Horrein arte, anistasunari buruz hitz egiten genuenean, bai, anistasunaren ikerketak egiten zirenean, ia beti kontutan hartzen zen jatorria, immigrazioaren kontua, arraza, ez, azalaren kolorea, haien erlijioak, bai, migrazio fenomenoarekin eta erlazionatutako dimentsioak, hijitoen kontua, etniarekin erlazionatutako kontuak, eta, 80. hamarkadetik hona, sexu orientazioa, bai? Baina ikusi dugu zelan, urteak aurrera joan ala, anistasun horren dimentsio desberdinak agerian joan dira ateratzen, ez? Eta ikusi dugu, anistasuna pentsatzen genuena, baino asko zabalagoa da. Eta ikusten ari gara, ikusi dugu zelan erlijioa dimentsioa da, adina dimentsio bat izaten ari da, populazioaren zahartzarekin batera datozen problematikak ateratzen direlako, desgaitasuna, generoa, sexu nortasuna, ez orientazioa baizik eta nortasuna, transexualitatea, ez? Eztabaida hauek orain zentralitatea daukatu gure gizartean eta landu egin behar dira. Eta dimentsio guzti horiek lantzen dituzuenean ikusten duzu beste argazki bat, ez? Asko zabalagoa, eta, gero hor sortzen diren dinamikak problematizatu egin behar dira, zetik azkenean, lehen hasieran elkarrizketaren hasieran hazen duguna, ez? Pertsona bat bere eskubideak aldarrikatu egingo ditu, kontziente denean eskubidoiek dituela, ez? Eta hori zahartzearekin gertatzen ari da, ez? Zergaitik ezin daiteke banketxera joan errezibo bat ordaintzera, eta zergaitik egin behar dut digitalki, 85 urte baldin baditut. Galdera hori ez genuen plantatzen horrein dela 15 urte. Ez? Baina hor ematen da urraketa bat. Ez, eta geroz eta anitzagoa ere ez, baden gizartean azken finean azterketak egiterako orduan besterik ez da geratzen. Eta, ez, bukatze aldera monografikoa aurkeztu duzue orain gutxi, ez dakit orain esku artean zer beste duzuen? Bai, hasieran komentatu dizudan bezala, ikuspegi, orain arte, immigrazioan ikuspegi behatokia, immigrazio gaietan zegoen zentratuta, immigrazioa izaten jarraitzen du gure lan eremu nagusia, baina beste gai batzuk ere lantzen hasi gara, ez? Eta 2019 urtean egin genuen lehenengo diskriminazioari buruzko pertzepzio inkesta bat, gero egin genuen LGTBI kolektiboaren inguruko inkesta bat, pertzepzioak eta eta jarrerak, orain egin dugu hijito herriarekin erlazionatutako eta prestatzen ari gara erlijioi buruzko bat. Eta gure helburua da, urtez urte gai bat lantzea, jarrera desberdin hauek identifikatu alizateko. Eta horretaz, aparte, urtero egiten dugun immigrazioaren inguruko barometroa. Erlijioaren bueltakoa ere, interesgarria izango da, izan ere hori ere ez dugu aintzat hartzen, edo ematen dugu pasatuko zerbaitentzat, mi esker Argaitz Gaurrekin izatearen. Galdetuko dizugu ziurrenik aurrerago horren inguruan, eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, Oskar eta biok hemen, Oskar eta Etxaun, TRB-tik, abesti bat aurkeztera gatoz, aurrekoan bizi musika saioan Elektrikaiz kantua aurkeztu bagenuen, oraingoan Mikel Laboaren bertsioa, Baztan abestiaren bertsio elektronikoa dakarkizuegu, espero zuen gustukoa izatea. Eta gogoratu bizi musika saioa, oso saio bikaina dela, zeren gu bezalako artista bikainak ikus baitaitezke bertan. Beraz, ez galdu. Eta eskerrik asko. Agur! Agur!
Ez nago ziur, baina egun sentiarekin izango zen. Baztango bazterrak nere logelan hasi ziren, sartzen eta sartzen. Lekurik ezak nunbait desnatu ninduen, segituan jausi nintzen nun nengoen. Leioa irekin nuen eta emeki baztango lurrean, baztan baitan, baztan izan nintzen. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako landarera bertara joango gara. Ondoren solasaldi interesgarri bat edukiko dugu gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Ordu bata pasata iritsi eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Carmelo Landa eta Maialen Ferreira. Ondo etorri. Eta hasteko gorroto delitu ez hitziten hasiko gara, izan ere gorroto delituak 47% igo dira iazko datuekin alderatuta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Atzo aurkeztu zuen Eusko Jaurlaritzak txostena, baukagu bideo laburtxo bat datuekin eta helduko diogu datu horien analisiari.
Atzo Josu Erkorekaren taldeak berak aurkeztu zuen segurtasun saietik. Txostena bera eta aipatzen zuen nola poliziaren jarduteko modu eraginkorrek, ere egiten dutela datu hauek hastea, ala ere onartzen zuen benetan igo egin direla, baina hor ere bada noski salatu dutenek gora egin dutela. Bai, hori da, gertatzen da antzekoa emakumeen biolentziarekin, Erkorekak esan zauen, gero ez da gehiago salatzen denez, kasu gehiago daude. Eta baliteke hori egia dela, behar bada igual, jendea badaki, gauza horiek delituak ja diela, eta entzuten badute alako komentaritxoak edo alako violentziak aletik, behar bada ja kontzientzia handiagoa dago, baina datuak ikusita, eta ikertuta, normalean, 160 gabean gertatzen da. Orduan hori bebai, zehaztatzeko eta begiratzeko zer pasetan da gabeetan, eta zergaitik alako gauzak gertatzen dien zen, eta gainera 180 euskaldunak die delitu honek egiten dituztenak, eta baina hala ere poliziak atxilotzen dauen gehienak atzerritarrak die, hortaz, hori bai ikusiko da, behar badago bebai polizien artean arrazismo puntxu bat, eta ikusten danaz, hala ere, naiz eta euskaldunak izan delitu horiek egiten dituztenak, behar badago ondikon, alako arrazista puntu bat, eta atxilotzen dienak edo batzerritarrak die, eta azkenean igual ez da egokitzen errealitatearekin. Ez desoreka hori aztertu beharko litzateke agian, eta gainera justu gorroto delituetan portzentairik handiena, arrazismoarekin eta xenofobiarekin lotutakoak dira. Bai, egia esan, egonez, Maialen datu zehaz batzuk eman ditut, eta gero grafikak ere atera dituzte, eta oso interesgarria da, detailetan sartzea, esaten dute detailetan dagoela demonia, Bueno, baliteke. Zehaztapen bat egin nahiko nuke lehenengo metodologiko, Maialenek esan du gehienak euskalduna direla. Euskaldun konzeptu apur bat konfusoa da, ambigua da. Hau da, Gipuzkoa, Bizkaian da Araban bizi direnak esan nahi du, gehienak. Baina, kurioso egin zait, gobernuaren jaurlaritzaren txosten batean, esatea literalki gehienak Espainiarra dira, eta hauetatik dio euskaldunak edo Euskadin bizi direnak. Ez dakit ze eskubidez konsideratzen gaituzten Espainiarrak, ni ez naiz Espainiarra. Eta jaurlaritzak hori esatea iruditzen zain nahiko larria, txosten ofizial batean, hori azteko. Gero, oso deigarria da benetan, zeigoera dagoen, 2019-tik, ni egon naiz pentsatzen da, zein da motivazioa ze. Datu hauek hasi ziren jaurlaritzan batzen 2016an. Eta 16tik 19ra nahiko egoera egonkorra eta nahiko bajua agertzen da. 124, 129, 130, hor mantentzen dira urtez urte, Eta alako batean, 2019tik 20ra, bikoiztu eta gehiago egiten dira. Eta gero, 4 aldiz gehiago dira 2022an, 19an baino, harrigarria da, COVID-aren garaia dira, batetik, orduan, suposatzen da jente gutxiago zebilela kalean, delito gehienak kalean egiten dira, ia guztiak, Orduan, nahiko harrigarria iruditzen zait. Igoera hori ez dago ondo aztertuta nik uste dut, aztertu beharko litzateke eta ezin da, ontzat eman bakarrik esplikazio hori, salaketa gehiago dagoela, edo polizia hobetokako txartean, ari dela jokatzen delito horien aurrean, ez dakit. Nik uste dut hor zerbait, falta dela aztertzeko. Zerbait gertatu da, azken 4 urteetan, egoera hain modu bortitzean, da hain basatian igotzeko. Gero delitu mota, delitu mota hori, esan nahi dut, arlo bateko delitoa da, esango nuke, arrazakeria eta sexu orientazioaren aurkakoa, eta delitu nahiko espezifikoa, nolabait esan ideologikoak aztertzen dira hor. Kontrastatu beharko litzake beste delito motarekin, haberse harreman dagoen ere. Esan nahi dut, nahiko inkompleto iruditzen zait azterketa. Zehatza izateko, zehatza da, baina gero nahiko inkompletoa faktoreetan zeren. Galdera basikoa daude zergatik, gertatzen da arabiarrak injustu direla arrazakeria biktima nabarmenak. Adibidez, ni deigarri egin zait, arrazakeria hemen historikoki beltzen kontrakoa izan da, ezta? Hemen arabiarrak agertzen dira, igual zehaztu daiteke hori gehiago ere.
Ze erlazio dago, delitu ideologiko horiek eta bestelako delituen artean. Por ejemplo, non gertatzen dira, hirietan gertatzen da delito hau nagusiki, herrietan, beharko genituzke nik uste zehaztapen handiagoak, baina hala eta guztiz benetan nahiko larria da, eta mito batzuk apurtzen ditu, ez da hemen Euskaldunen artean ez egola arrazakirarik, eta biztan da badagola, eta oso fuertea. Beraz, merezidu bai, buelta batzuk ematea honi. Bai, ez bintzate, argazki bat bai jartzen duela mai gainean, eta justu lehenxeago izan dugu gaur elkarrizketatu nagusi gisa Arkaitz Fuiaondo behatokiko ikerlaria, ez, lotura handia badu berak egiten duen lanarekin, harin ez du izan tartea datu hauek aigan aintzaz beratzeko, baina bota digu valorazio txikia eta helduko diogu. 3 faktore jarriko nituzke mai gainean, ez? Lehenik eta behin aniztasuna handitu egin da gure gizartean, gero eta handiagoa izaten ari da. Eta aniztasun hori bai migrazioarekin erlazionatuta dagoena, baina gero baita ere LGTBI kolektiboarekin erlazionatutakoa, hijitoak eta barrez. Gero eta bizibleagoa da gure gizartean baita ere, ez? Eta baita ere, aniztasun horren parte diren kolektibo ezberdinak, beraien eskubideen kontzientzia handiago bat daukat ere bai. Horrek egiten duena da, agian lehen jasaten zituzten diskriminazio egoera batzuk naturaltasunez kakotzen artean hartzen zituztela, baina orain konturatzen dira, hau nire eskubideen kontra doa, eta salaketa bat jartzen dut, edo hau ez nago prest, hau berriro onartzeko, ez? Nola irizten diozu ez, halako ikuspegi honi ez, azkenean, gorroto delituak eurak ez, jasatzen dituzten pertsonek, agian gehiago igertzea ez, euren gorputzetan. Bai, eta hori gertatzen askotan belaunaldi berriekin, ez, adibidez, oinala gazte batzuk, hijito gazte batzuk salatu zuten ez, diskriminazioa sentitzen zutela hemen Bilboko dendetan ez, eta ezin zutela kaletatik edo adibidez Gran Biatik edo bertako dendetan erosi lasaitasunez, ez? Vigilantzia sentitzen dutela, eta hori egia esan bere kontatzen zuten, ez? Bere gurasoek, bere amek, gehien bat, bai sentitzen zuten berdina, baina ez zuten sinesten salatzeko zer sala, ez? Eta hori bai aldatzen ari da, ez? Euren percepzioa eta bai euren kontzientzia. Eta, Arkaitz Fuiaondo esplikatu dagoen moduan, eurak hainbat txosten atara dituzte, eta egia da, gehien diskriminatuta da zen, behintzat Euskal Herrian, gehien bat hijitoak, gero migranteak eta migranteen artean, bai arabiarrak edo mena deitutakoak, eskuin muturrak horretratik beste komentario egin dituztenak, eta hirugarrena die homosexualak, liteke gizartearen sektore bat ondikon ez da oso komodo sentitzen pertsona horiekin, eta horregatik olako gauzak gertatzen dira, eta hori oso larria da. Bai, ez da, gainera, lehen xagoera aipatzen zuen Arkaitzek berak nola, batetik badagoen, ez, jendea bera salatzera gehiago animatzen dela, baina hala ere, gorroto delituak egitera ere, eskuplo gutxiago edo ere badela une honetan gizartean. Bai, nik uste dut, hala ere, detailean ikusita gauza interesgarriak ikus daitezke. Maialenek aipatu ditu hijitoak, horiek izan dira tradizionalki biktimak hemen ez da, marginatuak izan dira, Euskal Herrian oso modu nabarmenean gainera, eta baztertuak, eta nolabait esan, bazterketa horren biktima izan dira, eta akusazioak ere antisoziala direla, talako akusazioa jasan izan dituzte. Aldiz hemen ikusten dut, arrazismo, xenofobia, delituari lotuta egiten den zailkapenean, esan bezala lehenengo arabiarrak agertzen dira eta 78 kasu izan direla aipatzen da, eta hijitoak agertzen dira nahiko baju, nahiko urrun hortik, ez da, 6. posizioan. Ordan hori aldatu da, nik uste, helburuz, nola baita esan, arrazakeria helburuz ari da aldatzen nik uste dut, ez da. Eta fenomeno aztergarria da hori, zergatik gertatzen den, nola gertatzen den, eta gero gainera delito batzuk, tranbia aipatu duzu momentu batean, kuriosoa da, delito batzuk hemendik kanpo gelditu dira, agian datorren urtean agertuko da berriro ere igoera bat, da delito berriak,
baina ni neulekuko izan naiz tranbia barruan gertatutako kapitulu bat, ez da, hango langileen kontra. Eta behin da berriro ikusi du gainera metro eta tranbiako gidariak eta langileak kexatu egiten direla, biktima direlako, ez da. Eta gertatu zitzaidan, lehegunean Bilbon bertan, tranbia barruan, agertu zen pertsona batan, bera bakarrik itxuraz, eta etorri zen revisorean, oizean behin bileti eskatzen duena, eskatu zion, eta egin zuen planta bilatzen zuela, baina esan zuen, ez dut aurkitzen. Eta berak esan zion, ez baduzu bileterik, langileak ordaindu behar duzu izun bat, eta ez, baina utzi orain, bajatuko niz da aterako dut, esan zuen, berandu da, eraman behar duzu biletea, bestela, da ordan hasi zen erasoka, ez da, langilearen kontra, baina oso modu bortitzean, erasoka eta mehatzuka ere bai, eta ordan inguruan geunden batzuk, atera ginen langilearen defentsa, langilea bera bakarri zegoen, batzutan eramaten dituzte seguriadeko laguntzaileak, da horre zeukan, ez da, langile gazte bazen, nahiko temple handia zeukan, baina bestea hasi zen nahiko irainak eta egiten, ez? Eta alako batean makila bat ere atera zuen. Osea, esan nahi dut, alako gauzak hirietan ari dira gertatzen modu nahiko, nik uste dut oraindik ere, esen gaua, arratzaldea zen, da oraindik ere goizegi zen da jente gehiegi zegoen behar bat tranbian, baina hori amaitu ziteken, beste kasu batzutan, autobusetan ere gertatu den bezala, ez da, modu violentuan. Ez dakize gertatzen den hirietan, baina nik oroar ikusten dut, akaso hau esplikatzen du, giro oso bortitza harremanetan, ez da, oso bortitza eta oso hainbat arlotan gertatzen ari dira halako fenomenoak, ez? Eta normalean hemen esaten den modua gainera horko gehienak uste du lesioekin amaitzen dira. Hau da, lesionaturik amaitzen da jentea, ez da? Uste dut giro berezi bat eta nahiko eskorra sortzen ari dira ari dala hirietan. Bilbon bereziki Bizkaian dira kasu gehienak. Ni Bilbon ikusten dut giro nahiko kezkagarria. Zuk esan duzu gabaz, ez bakarrik ni gabazen naiz askorik ibiltzen. Gauza da, azkenean datu horiek bakarrik adierazten dute salatu dena. Adibidez, Egiptoen kasua oso basua da, baina Egipto askok ez dutelako polizian sinisten. Orduan askok ez dute poliziaren gana faten, ez? Sentitzen dutelako behar bada, polizia horiek bebai, erabaten, diskriminatu dezaketela, ez? Eta horregatik, behar bada, askotan datu horiek interesgarriak die, baina begiratu behar da, justo ze kolektibok hausartzen diezen, eta bebai homosexualen artean, ez? Askotan egunkarira heltzen zaigu, ez? Bi homosexualek aletik zeudela edo ez da izer, eta irainak edo alako violentzia jasan zutela, ez? Eta ni eurekin hitzein, eta denuntzia jarri behar dozu, eta ez. Eta zetako denuntzia bat jarri, ez? Eta hori bebai, kontzientziazio falta batzutan pasetan da, ez? Ez bakarrik da gauza horiek pairatzea, baizik eta denuntzia bat jartzen ausartzea eta jakitea zertarako balio dauen eta garrantzitsua dela, ez? Eta, nire ustez. Gero beste fenomeno bat, normalean delito ideologiko daitezken hauek, ez da, arrazakeria edo sexu orientazioaren kontrako edo genero motiboengatik edo ideologia politikoagatik. Normalean hauek lotu izan dira eskuin muturrarekin, ez da. Eta hor dago beste mito bat, nik uste dut errebisatu behar dena. Esaten zen, eskuin muturrak hemen Euskal Herrian ez dauka inbesteko eraginik, hau eragin abarbena da, eta goraka badoa gainera zerbait esan nahi du. Nik uste dut ezin dugula konsideratu modu reduzionistan eskuin muturra bakarrik erakunde politiko bat dela, hori baino gehiago da, jarrera bat, ez da? Gizarte jarrera bat eta ideologia erasokor bat, eta nik uste hemen ari dela goraka egiten eta kezkagarria dela. Errebisatu behar den zerbait da. Gainera hori printzipioz, ez daukagu agintaririk, bere horretan alaxe aurkezten denik, arrazista edo homofoba edo dena delakoa, talare ematen eta datuek gorantza egiten dute, badirudi gorantzak egiten jarrituko dutela, ipatu dituzen faktore guztiengatik, jendeak salaketa gehiago jarri, eta kalean jendea oldarkorrago ere agertzen delako. Beraz, ikusiko ditugu, datu berri gehiago, hauen bueltan agertzen direnean, eta orain, etxebizitzaren aferari helduko
helduko diogu, izan ere Madrildik akordio berria iritsi zaigu azken egunotan, bereziki ez, edo bintzat titularrek ez, alokairuarekin eta muga horiekin lotutakoak, badaukagu bideo bat eta helduko diogu. Horrek ahalbideratuko du, bai Eaen, bai Nafarroan eta bai udaletan beste motatako etxebizitza politikak egitea. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko. Teak itxi ditugu espekulazioari, inbertsio funtsei ere, atea iste zaie, eta pauso bada, urrats gehiago eman beharko dira hemendik aurrera ere, baina bide bat markatu dugu, bide bat ireki dugu. Positibotzat jotzen dugu legearen onarpena aurrera egitea, aurrerapenak ekartzen dizkigulako. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Tira ez, egia da, debate politikoa ere ekarri duela lege honek, ez, esaterako EAJak berak esan du ez duela babestuko, eskumenei eragin diezaiekelako, beste hainbat adierazpenen artean, gero ordea ez, Jaurlaritzatik Arriolak, ontzat eman du, nahiz eta azalpenak eman dituen ere ez, orain zer duen eskutan Jaurlaritzak etxebizitzekin lotuta, zerrez, gero bada horre Bilduren jarrera, nola ikusi duzue guzti hau? Bai, holako lege bat, nire ustez, mesedegarria izan daiteke, oraindik, esan dute moduan ez, Bilduko agintariek oso txiki bat da, asko falta da, ez, etxebizitza duin bat izateko guztiok, ez, baina, pauso bat da, ez, eta azkenean, adibidez, lokairuaren parke publikoa Espainian bakarrik 102 da, ez, adibidez, Belgikak 130 dauko, eta beste Europako hiri batzuk, antzeko zifrak dituzte, ez, azkenean ikusiko da, ez, zelan jarriko duten ze kompetentzia autonomia erkidegoa da, ez, eta orduan ikusiko da ze motako administrazioak, adibidez Madrilen Ayuso ja esan dau ez dauela ez jarriko eta ez dauela, adibidez, esaten dute lege honek aztertzen dau, ez, hirietan zona batzuk, ez, izan behar diela, hori da, tentsiogune zonak, non ezin da hainbeste kobratu edo presioak kontrolau beharko dira, ez? Eta, Ayusok esan doia desetz, hemen Bilbon eta behar bada Donostin, alako zona pilo bat az, ez? Orduan, bertan zehaztu beharko da, zen motatako alokairua jarri beharko diren, ala ez, ez? Bai, ez baina justu lege honetik gehien hitz egin dena bazen neurri hori, ez? Tentsio eremuena, baina hor bada, ez? Ea nola edo ez zein den tentsio eremua, ez? Podemos esateako esaten zuen Donostia bera, ez? Osorik deklaratu beharko litzatekela tentsio egune. Bai, ez da dudarik alako akordeak egiten direnean da lortzen bada lege bihurtzea eta betetzea, hori da, beste baldintza bat, elementu positibo batzu baditu, baina nik, azterketa zehatza egingo nuke, ez da, ze askotan elementu propagandistikoak ere elkartzen dira, are gehiago hauteskunde bezperatan, ez da, eta egiten dira valorazioak agian oso zehatzak. Nik uste hasi beharko ginake begiratuz egoera zein den, eta Maialeneko oso ondo esan duen bezala, hemen dago oinarrizko egoera bat, hau da, etxe bat alokatzeko dagoen parkea, dagoen disponibilitatea oso txikia da estatuan. Da esango nuke, are txikiagoa Hego Euskal Herrian, hori ere argitu behar da. Are txikiagoa, begira, Hego Euskal Herrian gazteen 24 urte bitarteko gazteen 10-6 gurasoekin bizi dira. Ezin dutelako
alokairua lortu, are gutxiago erosi, ez da? Eta alokairuetan 60.000 eskaera daude une honetan Bizkaia Gipuzkoan da Araban bakarrik. 60.000 eskaera, ez dago nola bete. Hau da, ez dago alokatzeko etxe bizitzarik, eta lege proiektu honek ez dut uste hori asko aldatuko duenik, zergatik. Esaten da, banku txarraren 50.000. Bueno, 50.000 horiek esan behar da, eta nik begiratu dut, aztertu dut, batez ere Madrilen eta herrialde katalanetan daudela, ez da? Barcelonan da Valentzian. Valentzian hasi dira batzuk erosten da bar. Bigarren kontua, hemen oso gutxi daude. Bigarren kontua, hori egia bihur dadin, udalak edota autonomiak erosi egin behar dizkiote, banku txarra deitzen den horri, eta gero disponible jarri, ez da? Osea, orain arte ez dut egin, eta horre ondira, beraz, ez dago abantaila ondirik bere horretan. Hori kontutan hartu behar da. Hemen egoera oso konparatiboki oso desegokia da. Belgikan, ni bizi izan naiz Belgikan, da egia da, zuk esan duzuna. Han parkea, alokairu parkea oso handia da, mugikortasuna ere handia dalako. Adibidez, Bruselan jente asko badoa eta irteten da, eta urte batzuterako dabil lanean da bar, eta horiek alokairu aukera oso ona dituzte merkeak eta onak. Hemen ez dago alakorik eta ez da egongo, gainera espada etxe bizitza askoz gehiago eraikitzen, etxe bizitza publikoa batez ere, ez da? Eta hori ez da gertatzen. Hori ez da gertatzen, orduan, nik uste dut bere horretan hartuta, baikortasunerako oraindik orain motibo gitxi ikusten dut. Eta gero beste elementu negatibo batzuk ere nik ikusten dizkiot, egia esateko, ez da? Eta da azken aldiko joera bat, baina kezkagarria da. Zuk alako neurri sozial guztiak, hau bezala mugatua badira ere, negoziatu behar bat dituzu Madrilen, puntu batean egin zaion kritika egia da. Hau da, zuari zara Madrileko egitura hori, estatu egitura indartzen eta hemengoa ahultzen. Nik uste aldaketa sakonak eta estrategikoak egin beharko lirateke bertan. EAen eta Nafarroan, hau da, Hego Euskal Herrian hemen egin beharko lirateke eta etxe bizitza publikoa eraiki, eskaini, salmentatik alokairura jentea bideratu, aukerak emanez batez ere hirietan, eta gero beste arazo nabarmen bat, hemen azken aldian Bilbo Dorostin bereziki arazo handi bat sortzen duena eta presioa garestitu ikaragarri iaia zinezko bihurtuz gazteentzako batez ere hor bizitzea Donostian edo Bilbon da turismoa. Hau da, etxe bizitza turistikoak, hori aipatu ere ez da egiten, lege honetan, orduan, mugaditzagon espresioak eta ez gaitezen geu ere propagandaren eremuan erori. Nik uste dut azterketa zehatz egin behar dela. Baina hor beste ere, aipatzen zen nola jabe handien kopurori murriztu dutela ez, 10-tik 5-era, baina tira ez, 5 ere... Asko da, ez. Bebai, niretako oso kuriosoa izan zen, ez, zelan Sánchezek, ez, ostiralian utzi zauen Eskerrari eta EH Bilduri akordioari buruz prentsarekin hitz egitea eta bere dana esplikatzea, ez, baina gero bera zaukon bere karta gordeta, ez, eta orduan igandean atara zan, ez, kontatzen, ez, banku txarraren pixuak jarriko dituztela alokairuan, ez dakiz ez, bera zan, ez, bere politika, etxebizitza politika beria dala, ez, eta bera lortu dauela alako gauza bat, ez, eta zenbat urte egonda gobernuan, eta alako proposamenak, eta alako lege bat lortu ezinik, ez, egon dielako urte bat baino gehiago, urte terdi honen atzean, ez, eta azkenean, ontxe nahi duzu, konbenizaizu orain, alako proposamen bat mai gainean jartzea, badakigu zergatik da, ez? Bai dako propaganda zati oso handia, ez? Baina, nik bi aldeak ikusten ditut, eta beste gauza positibo bat nire ustez da, orain, lege honekin inmobiliariak jabeak orain joarko dutela, ez? Eta ni, adibidez, fanzan urtean, egon nintzen Donostiko pisuak behiratzen, ze behar bada, Donostira fan behar nintzen bizitzen, azkenean, ez? Baina, baina egia da, agentziak asko eskatzen zutela, ez? Ez dakitzen bat esan portzentaia, baina 120 bat, 125 bat eskatzen zuten eurentzako bakarrik, eta ez dakitzen bat mensualitate 2 baino gehiago, ez? Eta hori, inkilino batentzako, hasiera batean, ez dakit 4.000, 5.000 euro jartzea, asko da, ez? Eta hau horrekin aldatzen da, ez? Positibotzat hori hartzen dut.
Bai, beste elementu konparatiboa sartzeko, lehen Belgikaraino joan gara, ez dago txarto, ez da, baina asko zurbilago, Ipar Euskal Herrian, begira. Esan du lehen datuek hemen esaten dute, 20-24 urte bitarte horretan, 10-6 gurasoekin bizi direla, beste remediorik ez dutelako. Ipar Euskal Herrian aldiz, 30-34, azken franja horretan, 180 bizi dira ja bere kabuz. Diferentzia ikaragarria da Iparra Euskal Herrian ere badaude arazoa pisu turistikoekin, da bar, ez da. Bueno, ia guztia bizi dira, independente, 30 urtetik gorako gazteak. Hor diferentzia handi badago, beraz badago nondik hartu, erreferentzia nahi badugu. Zer egiten da hor, da zer falta da hemen, batez ere, etxe bizitza publikoak eraiki eta alokairuan eskaini, hori egin behar da. Horrek bakarrik, baina merketu egin dezake asko, merkatua eta aukerak eman. Klar, honek, hain modu partzialean da txikian egiten diren neurria gainera, beste ondorio batzuk ere baditu, eta kezkagarriak, hain gutxi egonda eta alako baldintzatan eta murriztu nahian jabeen irabazia eta bar, egin daitekena da retraidu pisuak, hau da, gorde egiten dituzte eta presioa berriro gorantza doa. Tentu zibili behar da gauza hauek aztertzerakoan. Eta batez ere, bezperatan, hauteskunde bezperatan egiten diren valorazioekin, ondo esan duzu, Santzezena igandean ikusi nuen, ez da? Eskaintza elektoral bezala egiten, berezera. Tentu zibili behar dugu, batez ere kasetariok eta komentaristak hau baloratzerakoan. Ez da hor, honekin agian, aipagarria baden beste puntuak badagian etxe gabetzen bueltakoena, ez? Hor, aurrea pauso batzuk iragarri dituzte, gero badira, ez? Hainbat kolektibo etxe gabetzen kontrakoak esanez, gero ez dela, ez? Pertsonaren bueltako babesik bermatze, baina tira, ez? Hor zirrikitu batzu badirudi ireki direla. Bai, hori da, nire ustez politika horiek, Carmelok esan dagoen moduan, ez? Hemen proposatu beharko litzateke, realitatea oso desberdina da zein zonaldatan, ez? Madrilen zuke alako proposamen bat argitaratzen baduzu, ezin duzu adibidez Extremadura nik ezagutzen dudala, eta Euskal Herrian egoten diezen etxegabeek konparatu, ez? Oso aldekoa da realitatea, ez? Eta Bilbon oso ondo ezagutzen dugu, ez? Azkenean zenbat eta zenbat pertsona kaleetan daz, eta ez dago sistema bat non pertsona horiek ondo sentitzen diezen, ez? Behar bada, aukerak dituzte, ez dakit pixuak edo, alako erresidentziak edo egoteko, ez? Baina askok esaten dute, baina eske sartu behar gare, adibidez, gabeko 8 eta goizeko 7 kalean gaz, ez? Eta azkenean ez gaz eroso, ez da etxe bat, ezin dugu bizitza duin bat izan bertan, ez? Edo adibidez ezin dugu eraman gure animaliak, eta pertsona horiek animali gabe oso txarto pasatzen dute, bere bizitza guztia, behar bada animali hori da, ez? Eta ezin dute sartu, edo adibidez, adikzio bat baldin badaukie, alkohola edo tabakoa, ezin dute hori besta sartu, ez? Eta azkenean nik uler dezaketez, adibidez, alkohola debekatua izatea, ez? Baina behar bada pertsona horiek oso gaizki baldin badaude, eta adikzio mota asko baldin badituzte, beste erabateko politika batzuk egon beharko lirateke, ez? Pandemian egon ziren, ez? Alako kontsumitzeko gelak edo, alakoak urte osoan eukitzea behar bada, komeni litzateke pertsona horietako. Etxegabetxeak aipatu dituzu, eta egia da hemen, ez dira ekiditeko neurriak hartzen, egiten da, nik uste dut, proposamenean irakurri dudanagatik, data eta orduak arautu, eta abiso administratiboak arautu, hau da, erregulatu etxegabetxeak ez dira ebitatzen honekin, hori batetik. Eta bestetik argitu behar da gauza bat. Esaten da banku gaiztoak edo banku txarrak, kontuz, banku txar guztiak ez daude kanpoan. Hemen, banku konkretu batzuk lehenago aurrezki kutxa publikoak izan direnak, etxegabetxe basatiak bultzatu dituzte hemen bertan. Eta estatuko bankuak begiratzen baditugu bakarrik, nik uste hemen bertan ere, banku ezagun batzuk lehen kutsak izan dakoak badituzte hainbat etxe eskaintzeko moduan. Hor ere, badago, nahi bada, neurriak hartu nahi badira, hor badago ere depositoa gertatzen da hor. Osea, geure etxe barruari ez diogu begiratzen.
nik uste, biztan dela, etxe bizitza politika publiko egoki bat, hemen bertan egin behar dugula. Ez horren beste pentsatu, PSOE-rekin negoziatuta lor daitekena, ze oso gutxi. Benetan, nik ondorio praktikotara eraman da oso gutxi ikusten dut lor daitekela hortik, oso gutxi. Egiten bada gainera. Eta lehentxago baritu zarete ez, legearen balorazioaren kutsu hauteskunde zaleaz, eta bada horrekin lotutako beste gertakari bat azken egunotan, prentxan pila bat ikusi duguna badela, Arantzadik hainbat udalerrietan, webgunetan, memoria historikoarekin lotuta bultzatu dituen webguneak, azkenetariko bat balorazio egiten Arnaldo Otegi uste dut izan dela, entzun dezagun labur eta talduko digu gaiari. Herri honetan Arantzadi oso errespetatua da. Herri honetan Arantzadiren objetibotasuna ez du inork zalantzan jartzen. Bai, PNV eta PSOEk zalantzan jartzen dute Arantzadiren lana. Hori da titularra. Beraiek azaldu beharko dute zergatik. Zeren eta orrialde hauek Arantzadirekin adostuak dira. Eta Arantzadik esan du gogorarekin eta gogorak duen protokoloa errespetatuz egin dituela. Hori Arantzadik esan du, nik Arantzadi sinisten dut. Bai? Orduan, ez hori bakarrik, baizik eta orain dela denbora asko alderdi guztiei aurkeztu zitzaien eta inorketzun ez ere esan. Mundu guztiari ongi iruditu zitzaion. Orduan, zer egin nahi da honekin? Lokatzetan sartu. Zein da arazoa? Lokatzetan sartu nahi izan dutela EH Bildu, eta azkenean lokatzez beteta Arantzadi atera dela. Arantzadik berak esan du bere lanetan, biktima guztiak hartzen dituela aintzat, ikusi da ere ez, nola alderdi guztiekin adostutako materiala ere izan dela, 2018-19tik ez badira martxan webgun hauek, eta orain egin du eztanda justu hauteskundeen atarian kontu honek. Bai, hori da, ez, nire ustez, epen handiekin jarraitu izan dut, ez, ze ikusten da, nire ustez gauza bat da hauteskundei begira zure politikak edo proposamenak aipatzea eta beste gauza bat da joku txarra erabiltzea. Eta nire ustez hau izan da oso joku txarra. Eta azkenean Arantzadien ikerketen balioa ezin da zalantzan jarri eta zalantzan jarri da eta asko, ez? Ni ezagutzen hauen orrialde hauek, 2021 garren urtean artikulu bat atara nauen, baina artikulu normal bat. Ez dakit, hemen jendia ez dakit dakien ala ez, baina pertsona bat izan daiteke biktimario momentu baten, eta biktima beste modu baten, ez? Eta gauza bat da, biktimario izatea, baina individuo edo talde bat, biktimario izatea, oso txarto dagoela eta kritikatu dezakegula, ez? Baina beste gauza bat da, biktimarioa estatu bat izatea, ez? Eta azkenean estatu bat edo polizia bat edo demokrazia batean sarturiko gobernu bat. Eta azkenean hori da aztertzen duen Arantzadik, ez? Eta hori jartzen dago mahai gainean eta hori ikus dezakegu. Orain, halako argazki bat ateratzea eta hori esatea edo hori salatzea nire ustez oso desagokia izan da. Ikusiko dugu zer pasatzen den, baina ez da kasualitatea galdakon jartzea, badakigu zenbat urte izan da EAJ hori galdakaon udalan eta justo azkeneko hauteskundetan zelan irabazi zagoen EH Bildu. Eta orain, badago bien artean lehi bat, baina holan ataratzea, eta gainera jakinda da zela horri hau duten beste udal batzuk non EAJ-an agintzen dugu horietan. Ez dakit zelan atarako da, baina ikusten da. Asko gainera, hauteskundei begira, maila politiko basua kritikatu izan dute ez, nola gainera ez EH Bilduk botazio bat zuen galdakaon, baina hor tartean gobernu taldean ere bada Unidas Podemos, gero badira hor Miren Gortxategik egindako adierazpena, gero soek jarri zuen mahai gainean ez, eta erabakitzenea zein den biktima eta zein ez? Bai, kasu honetan nik uste Arnaldo Otegi arrazoi osoa duela, eta esango nuke are urrunago ere joan behar dela azterketan, ez da?
baina hortik doa kontua bai. Batez ere, Aranzadi zientzia elkartea, ez dezagun astu, Aranzadi zientzia elkartea, garrantzia handiko erakunde bada Euskal Herrian. Zergatik da garrantzia handikoa? Begira, bakarrenetarikoa delako, eta hau benetan garrantzitsua da, azpimarratzea, bakarrenetarikoa da herri honen historia eta oroimena berreskuratzeko lanean. Eta hori oso garrantzitsua da. Baina historia gainera, historia aurretik hasita. Aranzadik lan egiten du historia aurretik hasita. Da batzutan postu izan gara bere lorpenekin, ez da? Begira noraino doan. Eta gero historia, herri honek daukan historia oso dramatikoa da eta oso izkutua mantentzen da. Esaten da demokrazia, frankismoak ikaragarriak egin zituen da gero demokrazia dituak ere berriro, ez da? Eta ikaragarriak egin ondoren, egileak teninte koronel egiten dituzte. Orain bertan. Hori ezin da desmontatu politikoki, hori zientziatik desmontatu behar da. Eta horretarako Aranzadi ezinbesteko erakundea da, herri honetan. Elementu objektiboak gaineratu egiten dituelako. Historia horretik, historia guztian zehar, eta gaur egun ere bai. Orduan, elementuen azterketa, ikerketa objektiboa, halako zientzia elkarte batek egiten duenean, dazuk politika zikinetik, nahi duzuenean ilundu eta baztertu eta kaltetu erakunde hori egundoko kaltea egiten diozu herri bati. Da hori gertatzen ari da, oso serioa da arazoa, oso serioa. Da nik uste garbitu behar dela Aranzadiren izen ona, merezi duelako, eta aldiz kritikatu behar da, baina kupidari gabe egin duten hau. Gogoratu Jaurlaritza tartean dela. Gogora institutoa Jaurlaritzaren institutoa da, eta Gogora institutoa hasi zen, halako gauza oso desegokiak eta gainera egia ez direnak Aranzadiri buruz esaten. Eta halako kategorizazio bat egin nahian biktimak. Biktima guztiak dira edo ez dira. Guztia badira, estatuaren biktima izan direna zer dira. Biktima dira edo ez dira. Aranzadi elkarteko ezenarroa zizen hori zalantzan nik entzun nion Euskadi Irratian, zalantzan jartzen. Badaude biktima eta badaude beste gauza bat. Nola beste gauza bat? Biktima badira eta estatuak egin baditu biktima, biktima dira. Gero esan nahiko duzu, gehitu nahiko duzu nahi duzuna, baina biktimen artetik ezin dituzu bereiztu. Eta gero, iruditzen zei benetan, guztiz arduragabea gainera Aranzadi elkartea motibo horrekin kritikatzea. Nik uste dut oso larria dela. Eta bigarren kontu bat dago, are esango nuke negargarriagoa. Eta da, hau guztia egin dela azken finean konbentzituri nago, ez dute aitortuko, baina konbentzituri nago, arazo elektoral sistrin bategatik, eta da, Euskal Herria Bilduk, toki konkretu batzutan, bestea beste Galdako, eske justo hori dira herriak, Galdakao, Orio, Oiartzun, Hernani, Bilabona eta Azpeitia, dituen alkatetzak ezintzeko eta trabatzeko. Benetan ezin da sinistu, halako motibo zikin bategatik, hain zikin jokatzea hauteskunde kanpaina batean eta Aranzadi bezalako erakunde bat kaltetzea. Ezin dut sinistu da, arduragabekeria oso larria. Gainera, Denis Itsasbere animatu da rabotxe honetara, eta sal izan du nola aldaketarik egin ezan udal hau eibatituzun udal hauek tarteko, bauzitara ere emango dituela, eta gero hor gainera justu badira udal batzuk ere EAJaren esku badirenak, eta ez dira agertzen Denis Itsasoren zerrenda horretan, horietan traba batzuk jarri dira webgune horietan, atal batzuk ezin ikusteko. Bai, hori da, nire ustez presio politiko eta mediatiko oso handia izan da, justo aste hauetan, eta Aranzadi hori sentitzen dau, eta pena oso handia da, Carmelo Kondo adierazi dago moduan, ezin da zientzia elkarte oso garrantzitsua, eta askotan ikusi izan dugu, edozein alderdiko agintariak, medallitak jartzen Arantzadik zeo zer lortzen dagoen modua, lortzen dagoenian, adibidez, ni hainbeste fosa komunak aurkitu izan dutenean, hemen adibidez EAJak askotan esaten dau, ikusi dugu Bilboko udalan, amengo alkatea, harrotasunez esaten, zenolako lan egiten dagoen Arantzadik, edo Irulegiko eskuan,
hori asko esaten zuten, ez? Eta miresten zuten Arantzadiren lana, eta orain zergaitik ez. Zergaitik kolokan jarri lortu izan dutena, eta zergaitik, eske ezin dut ulertu. Osea, pertsona asko daz, eta oso profesionalak dienak horretan, eta, ez da bakarrik, Carmelok esan dago moduan. Politika da, baina zientzia da, eta baldin badaz zientizifiko batzuk horren atzean zerbait egatik da, ez? Eta zientzia batzutan esaten dugu, zientzia bakarrik zientifiko hor justo matematiko edo fisiko edo kimikoak diela, ez? Baina badaz historialari zientzia historia da, eta historia zientzia da, orduan garrantzia emutea eta behin esan ez, Arantzadiren itxura ona ez galtzea, ez. Ez, gainera, esaterako nahiz labur nola, gizartean gainera ez webgune hauek martxan ziren eta inorrez dela kexatu, jendartean ez dela... Kexatu, begira, claro. Ari gara, Madrileko gobernua zuke itxaso, aipatu duzu, Denis Itxaso, Margarita Robles, Grande Marlaska, alako ordezkaria ditu gobernu horrek, ez da, baina, claro, Arantzadi, begira, 86 urte betetzeko dira laster frankista genozida horiek Bilbon sartu zirela eta okupatu Bilbo, ez da. Horrekin batera egin zituzten egindakoak. 86 urtetan egon dira enterraturik, diskutaturik, eta inok ez ditu atara, eraildako gudariak, ez bat, ez bi, ez lau. Egon dira Begoñan, Artxandan, nok atera ditu, nok aurkitu ditu, nok aztertu ditu Arantzadi duela urte bete. Osea, tamaina horretako fenomenoi buruz ari gara hitz egiten. Osea, herri honetan egundoko garrantzia dauka, 86 urte ondoren azkenean familiak aurkitu dituzte. Eraildako gudari horiek edo gazte horiek eta euren eskuetan gelditu dira, destino egoki bat emateko eta dolua betetzeko. Hori Arantzadik egin du. Nola baloratzen da hori? Ze politika ustelak egin dezake horren kontra? Nik uste benetan larria dela bizitzen ari garena. Kontzientzia hartu behar dugu. Ze jokabide itxusi garatzen ari den politikeria bitarteko, ez da, alderdi batzutan. Nik uste dut oso kezkagarria dela. Bai, ez, gainera orain hauteskundetatik geroz eta hurbilago gaudela, izan daiteke ez, halako gehiago mai gainera ateratza ez, alderdi ezberdinek eta beraz adi jarraitu beharko ditugu ez, eta Espainia aipatu dugula ez, bertako kongresura mugituta une batez, bukatu aurretik ez, badabiltza berriz ere, aste honetan soilik baiez legearen aldaketa horien bueltan eztabaidatzen, PSOE PP-rekin ez, hasi da akordioak lortzen, nahi duen lege aurrera atera nahian, ez dakite azken berri hauek nola jarraitu dituzuen. Bebaipena handiz, ez, azkenean ikusten dugu bi emakume lege bat sortzen edo sortzen saiatzen, diela Jone Belarra eta Irene Montero, baina die bi gizon azkenean, azkenengo hitza dutenak ez, eta alderdi sozialistak alderdi popularraren zuzenketak onartu ditu, ikusi beharko dugu, nik ez ditut ondo azertu, baina ikusi beharko dugu ze motatako zuzenketak dira, esaten dute teknikoak diela, baina ikusiko dugu, eta azkenean alderdi sozialista sakon bi aukera, ez? Edo PP, edo eskerreko blokea, ez? Non badaz, ezkerra EH Bildu. Ikusi dugu nora fandan, ez? Baina, pena handiz, eta bai, Sanchezek agertu zen, ez? Hemengo egunkaria baten, ez dut nahi bere izena, bere aipatu, baina barkamena eskatzen. Eta barkamena eskatu biktimei, ez? Antza denez, nire ustez, badaz alderdi batzuk non emakumeen violentziari asko kasurik ez dutenak egin, ez? Eta badaz agintari batzuk, ikusi dugu zelan PP eta Vox esaten dute, ez, biktimak babestu beharko ditugu, ez, baina azkenean zenbat eta zenbat alditan, ez, biktimak alde batera utzi izan ohi dute, ez, bai PP, bai Vox eta batzutan ere PSOE, ez, ikusiko dugu zen motatako aldaketak egiten diran, eta behar bada, emakumeen onerako da, edo bakarrik propaganda elektorala da.
Baina hor bada PSOE esaten ez dituela ez aldaketa handiak egingo, ala ere ez, PPek bai iritzi dio aldaketa horiek importanteak diren horri, eta ero justu ez, adierazpen bat ere sinatu dute hainbat kolektibo zein legelari feministek bereziki ez eskatzen onespena bera erdigunetik ezkentzeko. Hori da, aldaketa oso radikala da eta oso kaltegarria da, zergatik. Hor historian aurrera pausu bat eman zelako, hain zuzen ere, onespena markatuz erabakigarri bezala. Onespenik ez badago, bortza dago, ez da? Edo zein gradutan gertatzen dela, bortza dago. Onespenik ez badago, hori hola da, ez da? Eta bortzaren aurrean, jarrera penal bat hartu behar da, ez da? Graduaren arabera. Baina aldiz hori orain kendu egiten da berriro. PSOE PPrekin egiten duena da, berriro ere, bueltatzen da, biktimak erakutsi beharra indarkeria egon dela edo intimidazio egon dela. Hori da biktimari bigarren kalbario bat inposatzea, hori frogatua dago, daia ikusi genuen, la manada, eta beste hainbat kasutan, ez da, berriro ere bigarren kalbario larri bat dela gainera biktimarentzako ibili beharra frogatzen, ja berez oso nabarmen dagoena, ez da. Orduan, atzera pausu larria dago, eta aurrera egindakoa atzera egiten da. Hori hola da. Nik daukat beste zalantza bat, eta aurreko batzutan ere planteatu dut, ez da, eta da apur bat punizismo, ez da. Hau da, bide punitiboa larritu eta gartzela larritu, nik ez dakit ez garen erratzen zentzu horretan, ez da. Nik uste dut, hemen alegin ikaragarria eta nagusia egin beharko litzateke hezkuntza heziketa sexualean, hezkuntza sisteman, eta gero delitu horiek egiten dituztenak berbideratzen, eta bide zuzena har dezaten. Nik ez du sinisten oro har sistema punitiboetan, eta zigorra gehitzearena, eta iruditzen zait inoiz ez duela soluzio egokirik ekartzen. Hori da nire zalantza, eta planteatu behar dut horrela dalako, ez da. Nik uler dezaket, eta emakumeen kasuan hainbeste sufritu ondoren, da uler dezaket, nolabait esan zigor sendo bana izatea, hori egin dutenen kontra, uler dezaket, baina uste dut sakonago aztertu beharko genukela gizarte osoak, ze hau benetan arazo oso larria, da goraka lehen aipatu dugu, ez da, arrazakeria eta gorakadoa zela, hau ere gorakadoa, eta nik uste dut gorakaiate hori sintoma txarra dela. Gainera, esaten zuen horri tiraka legelari feminista hauek ez, adierazpena sinatu dutenak esaten zuten arazoa gainera, epaiak berak hartzen duen erabaki horretan badagoela, izan ere lege aldatuta, urterik edo kopururik txikiena ezarri zaiela zigortuei, hala ere gutxiengo urte kopuru hori ez dela aldatzen, handitu egin nahi du Pedro Sánchezen lege aldaketa honek, hala ere, epaiak erabaki dezake oraindik, ez duela bermatzen ez, berak saldu nahi duen zigorren gehiketa horrek ez duela bermatzen honek. Hori da, eta ikusi izan dugu, ez, badaz epaile asko, non penak jetxin dituzte, baina badaz beste batzuk, non eurak aplikatzen dute legea, baina ez dakit kontzientzia batekin, ez, edo ikusiz, behar bada pertsona hori ezin dela gutxi egon kartzenan, ze behar bada, orainik ez dago gai, ez da gai libre egoteko, ez, eta ez dagoelako bere pena ordaindu. Nik bebai zalantza asko ditut punitismo horren arira, ez, baina jarraitzen arina, ez adibidez Dani Alves futbolariaren kasua, eta beldur daukot, behar bada ez dakit sartuko dan kartzelan ala ez. Eta biktima hori asko frogatu dau zer pasau zan, ez, eta bai diskotekak, eta bai, baina behar bada, ez dakit pertsonalitate edo famatu baldin bada, edo alako aukerak ikutzen baldin badu, behar bada, libratera daiteke, ez, eta hori bai epaien eskutan dago, ez, hori ez gertatzea. Ez, azkenen hor da, lege aplikazioa bera noren eskuetan geratzen den, eta zer nolako erabilpena egiten den legez. Claro, baina kontua da, nola egin dezakegu politika preventibo bat, ez da. Hori da kezka, nik uste dut, arlo guztietan pendiente daukagun asignatura oso garrantzitsua da. Bai politika sozialean eta bai osasun sisteman prebentzioa landu, ez da. Nik uste dut
hemen biak elkarlotzen direla gainera. Osasun publiko arazo bat dago, eta dago politika sozial bat egin beharrekoa ere, ez da. Bueno, hor utziko dugu momentuz. Hori, eta esaten diaten ez ere, solasaldia hemen utzi behar dugu momentuz, eskerrik asko Maialen eta Carmelo gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara.